Mugi proiektua. Mugitzeko garaia da. Denboraldi bat eman beharko duzu ospitalean? Ohean, aulkian edo zutik zaudela, hemen dituzu sasoian mantentzeko hainbat ariketa. Probatzeko prest zaude? Gogoratu ariketa horiek egunean 3 aldiz egitea. Ariketa edo mugimenduren bat egitean mina izanez gero, ez kezkatu eta hurrengo ariketarekin jarraitu. Hemen dituzue goiko gorputz adarreko ariketak oherretutako paziente guztiontzat. Eskuak korapiletuta dituzula, igo eta jaitsi itzazu 5 aldiz eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Ukondoak luzatuta dituzula, besoak sabairantz zuzendu eta egin itzazu hurrengo ariketak. Ireki eta itxi itzazu eskuak 5 aldiz eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Ireki itzazu eskuak eta eman txalo bat 5 aldiz eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Eraman itzazu eskuak lepora 5 aldiz eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Beheko gorputzadarreko ariketak. Jar ezazu burkoa belaunpean eta estutu 5 segunduz 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Hankak tolestuta eta orpoak ohean jarrita dituzula, egin itzazu hurrengo ariketak. Mugi itzazu orkatilak gora eta bera 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Luze ezazu hanka bat eta gero bestea 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Hankak luzatuta dituzula, egin itzazu hurrengo ariketak. Ireki eta itxi itzazu hankak 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Hankak tolestuta dituzula,
altza ezazu ipurdia 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Buru ariketak. Bira ezazu burua alde batera eta gero bestera 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Ireki eta itxi ezazu ahoa 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Arnasketa ariketak. Jaritzazu eskuak zilborraren gainean, eta jarraian zuzen ezazu arnasketa zure eskuetarantz. Ahal egin du sabela ateratzen arnasa hartzean, eta sabela sartzen arnasa botatzean. Ariketa hau 10 aldiz errepika ezazu. Postura aldaketak. Jar zaitez alde baten gainean eta gero beste aldearen gainean 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu. Ezer zaitez oheko ertzean eta jarraian etzan berriz 5 aldiz, eta ariketa hau 3 aldiz errepikatu.